Azken urtean erregaien kostuek goia jo dute. Ukrainako gerrarekin batera energia krisia iritsi zen, eta testuinguru honetan gasolina eta gasolioa garestitu egin dira. 19% eta ia 15% urrenez urren, urte hasieratik Europar Batasuneko petrolio buletinan argitaratutako datuen arabera. Prezio horiek jada ez dute barne hartzen 2022ko apiriletik abenduaren 31 arte indarren egon zen dirulaguntza publikoa. Bi erregaien prezioa duela urtebete erregistratutakoarekin alderatuz gero, gasolina 6,2 garestitu da eta gasolioa 6,6 baino gehiago. Prezio horiekin biltegia 55 litroko gasolinaz betetzeak 91 euro balio du aste honetan, eta gasolioz betetzeak 92 euro. Dena den azken urtean kostu egoruntz egin badute ere, azken astean zertxoa jaitsi da bi erregaien tarifa. 0,30 merkatu da gasolinaren kasuan eta 1,48 gasolioarenean. Horrekin guztiarekin gasolinak lehen aldiz egin du behera diru laguntza amaitu zenetik, 4 astez gora egin ostean. Gasolioaren kasuan 15 bat aldiz gora egin eta gero lehenengo aldiz jaitsi da. Erregaiez ari garela jakina da petrolio konpainiek inoizko emaitzarik onenak lortu zituztela 2022an. 5 petrolio konpainia handienek 2021ko irabaziak bikoiztu dituztela jakinarazi dute aste honetan. Guztira 168.000 milioi euroren mozkinak. Amerikako Estatu Batuetako ExxonMobilek 52.000 milioi eta Chevronek 33.000 milioi. Herberetako Shellek 37.000 milioi, Britainia handiko BPek 26.000 milioi eta Frantziako Totalek 19.000 milioi. Bada Euskal Herriko datuak ikuskatuz gero, petrolioa da energia iturririk garrantzitsuen Euskal Herrian. Petrolioak energia kontsumo osoaren 43% hornitu zuen 2020 urtean. Elektrizitateak eta gas naturalak kontsumaren 24% eta 22% urrenez urren, eta azkenik energia berriztagarriak kontsumaren 9%. Halaxe jakinarazi du gaindegia behatokiak. Euskal Herritarren berotegi efektuko gas isurketa batez beste mundu mailakoaren ia bikoitza da. Ondorio hori eta beste hainbat bildu ditu gaindegia behatokiak ezagutzera eman duen adierazle galeria nagusiaren txostenean. Gaindegiak 2007tik urtero eman ditu argitara datuok, baina oraingoan ohiko demografia, ekonomia eta gizarte atalak lantzez gain, lehen aldiz bildu ditu ingurunari buruzko datuak. Atal berri horretan aldaketa klimatikoa, airearen kutsadura, hala nola Euskal Herriko energia eta elikagaien kontsumoa eta jatorria landu du. Atal berriko zifren arabera, munduan biztanleko berotegi efektuko gas gehien isurtzen duten herrialdeak Katar, Kuwait, Bahrain, Arabiar Emirerri Batuak, Kanada, Luxemburgo eta Saudi Arabia dira urrenez urren. Euskal Herriaren kasuan CO2 gutxiago isuri zen biztanleko, zehazki 8,8 tona. Hala eta guztiz ere urte horretan bertan mundu mailan batez beste 4,5 CO2 tona isuri ziren biztanleko. Euskal Herriak beraz mundu mailako isurketa ratioa ia bikoiztu zuen. Energia kontsumoari erreparatuz gero osasun larrialdiak eragindako atzeraldi ekonomikoaren eraginez 2020 urtean energia kontsumoa 9,2 murriztu zen Euskal Herrian. Europar Batasunaren kasuan murrizketa hori 5,6koa izan zen. Beraz Euskal Herriko biztanleko energia kontsumoak beste behin ere Europar Batasunekoa gainditu zuen. Kontsumo horren oinarrian euskal ekonomiaren nortasun industriala dago. Petrolioa da bestalde energia iturririk garrantzitsuena Euskal Herrian. Petrolioak energia kontsumo osaren 43% hornitu zuen 2020 urtean. Elektrizitateak eta gas naturalak kontsumoaren 24% eta 22% urrenez urren, eta azkenik energia berriztagarriek kontsumoaren 9%. Nafarroako gobernuak iragarri egin du sexu indarkeriaren biktimentzako eta bizirik dirauten emakumei 24 orduzko arreta integrala emateko zentroa irekiko duela. Krisi zentroa ere deitzen zaio honi. Azaroan irekiko ditu ateak eta Iruñeko Arrosadia auzoan egongo da kokatuta, baina bere helburua Nafarroa osoari zerbitzua ematea izango da. Europako Next Generation funtsei esker finantziatuko da zentroa eta 1,3 milioi euroko hasierako inbertsioa beharko du. Arreta integrala, profesionalentzako prebentzioa, sentsibilizazioa eta aholkularitza izanen dira zentro honen oinarriak. El Centro Especializado de Atención a las Mujeres
víctimas de violencias sexuales es un servicio de atención integral 24 horas, 365 días al año para víctimas de violencia sexual de toda la comunidad foral, que podrán ser atendidas tanto presencial como con carácter telefónico. Bihar izanen da grebaren lehenbiziko eguna Nafarroan. Medikuen sindikatua ez ezik beste guztiek bat egin dute greba deialdi honekin eta negoziazioei dagokionez atzo bildu ziren Osasun Departamentua eta greba batzordea eta negoziazioa adarjotze bat izan zela iritzita maitik altxatu ziren sindikatu guztiak. Azaldu zutenez, departamentua ez dago prest lan baldintzak negoziatzeko eta era berean Osasun Departamentuak ezarri dituen zerbitzu minimoak gehiegizkoak eta onartezinak iruditzen zaizkie. Aspalditik blokeatua dagoelako negoziazioa, batez ere diru aldetik, beti esaten digutelako, kapitulo 1 deitzen dena ezin dela igo, Madridtik presupuestoen kontua onartzen ez duelako. Hori alde batetik, baina beste aldetik ikusten ari gara nola negoziatzen mailetatik kanpo negoziatzen adiren gauzak, zerbitzu publikoen kalitatearen kontrako gauzak direla eta pentsatzen dugu hori ezin dela onartu. Aurrez aurrekoan hitz ona jaso ditugu, badirudi arazoa konpontzeko bidea badela eta egin litekela, baina ondoren hori idazterako garaian eta konpromezu zehatza jartzerako garaian, ez gara bat etortzen. Ez gune ditugu zehazki bai izango da, eta hori zehazki azaldu dadila idatzita. Eta hori azaltzen ez den bitartean, baztelenero hemen txegongo gara, hori adieraziz. Iruñeko kartzela zaharra kokatuta zegoen lursailean espetxe zaharraren atea birkokatu du gobernuak. 36ko estatu kolpea geroztik ate horretatik igaro ziren preso askorentzako fusilamenduarako bidea izan baitzen hori. Felix Bolaños ministroa eta Txibite lehendakaria bertan egon ziren ekitaldi instituzionalean eta oroimin historikoa zaintzeko eta lantzeko konpromisoa berretsi zuten bertan. Ildo horretan ere Ezkabako gotorlekua memoria gune bilakatzeko lan taldea osatu du Nafarroako gobernuak eta Leku hori hainbat belaunaldiren memorian zenbait gatazka eta gizarte borrokekin lotuta egonda, adibidez, 80ko hamarkadan derrigorrezko soldadutzari intsumisoa emateko mugimenduarekin, baina guztiaren gainetik 1926ko uztaileko estatu kolpearen ondoren izandako papera nabarmentzen da. Nafarroako parlamentuak maineru eremu mistoan sartzeari uko egin izanak herritarren amorroa piztu du. Udalbatzak aho batez eginiko eskaera, hau da, maineru eremu ez euskaldunetik mistora pasatzeko eskakitzunari ezezkoa eman zioten PSN eta Navarra Sumako parlamentariek otsailaren 2an. Hauteskundeak iritsi aurretik euskararen foru legean aldaketak egiteko momentua proposa ez zela argudiatuz. Gertatutakoa salatzeko eta euskararen legearen izaera baztertzailea salatzeko elkarretaratzea egin dute asteburuan maineruko udalak eta hor dago plataformak. Legeak
ez euskalduna, deituriko eremua sortu zuen. Izenetik bertatik bere asmo baztertzailea argi ustea zituen. Bada, Maineru esan du ez duela bazterketa horren parte izaten jarraitu nahi, eta bere hitza errespetatzeko eskatzen du. Maineru inguruko herriak eremu mistoan daudela kontutan hartuta, Maineru kanpoan utzi nahi izateak ez hankarik ez bururik izatea salatu dute herritarrek. Izan ere bazterketa honen ondorioz, Maineruko eskolak itxi behar izan zuen eta euskaraz ikasi nahi duten umeek Garesera joan behar dute. Azkenean, gu gara beste herri bat bezalakoa, ez dago ezberdintasunik gure herria eta Zirauki ondoan dagoela edo Mendigorria edo dena delako bezala, orduan ez dugu ikusten inolako zentzurik honetan. Maineru bezalako herri txiki batean euskaraz ikasi eta bizitzeko eskubidea bermatu dadin eta batez ere herritarren hitza errespetatu dadin aldarrikatu dute. Iñaki Arriola Garraioetako zailburuak eta Maider Etxebarria Gasteizko alkateordeak mugikortasunari buruzko PSEren ekitaldi batean parte hartu dute igande honetan, Zabalganan. Eta zailburuak iragarri duenez, Zabalgana auzora zabalduko den tranbiaren proiektua martxoan lizitatzea aurre ikusten dute. Auzo hau zorionokao dago bi arrazoirengatik. Lehena, auzo honek 18 urte bete dituela eta denbora horretan hiriko jendetsuena bihurtu da. Eta bigarren arrazoia da Zabalganak tranbia zerbitzua izango duela esan dezakeela azkenean. Zabalganarako tranbiaren proiektuak polemika sortu du Gasteizko udala eta Eusko Jaurlaritzaren artean. Izan ere Jaurlaritzak hasieran proposatzen zuen ibilbidea ez zetorren bat Gasteizko udaleko ideiekin. Lehen ibilbideak proposatzen zuen Lobaina plazan hastea, eta horrek desadostasuna zorrarazi zuen Urtaranen kabinetean. Azken bilera batean bi erakundeek behin betiko ibilbidea adostu zuten eta akordio batera iritsi ziren. Beraz, tranbiak Adriano Zeigarrena, Bustintzuri, Teodoro Dublan, Margolaria, Valentin Berriotzoa, Mediterraneoen ibilbidea eta Gustavo Dorekaleak zeharkatuko ditu. Eta gainera garajea ez da hegoaldean izango, Betoño auzoan baizik eta. Hego Euskal Herriko gutxieneko soldata 1.080 eurora igo da 14 ordainsarietan. Espainiako ministroen kontseilua lanbide arteko gutxieneko soldata 8% igotzea onartu du. Neurriak atzera eragina izango du urtarrilaren batetik aurrera. El salario mínimo interprofesional es la mejor herramienta para luchar contra la pobreza salarial, pero también lo es para reducir la brecha entre los hombres y las mujeres. Madrilgo gobernua, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek adostu dute erabakia. Guztira 15.120 euro gordin dira urtean, baina atzikipenak eta kotizazioak kontuan hartu gabe. Eguneraketa iazko amaierako kapilaren igoeraren gainetik dago eta oso gertu adituek gomendatu zuten gehiagizko kopurutik. Hala baina, Ipar Euskal Herriko lanbide gutxieneko soldata baino 388 euro apalagoa da. Hori bai, aipatu beharra dago, lanaldi osoan dauden beharginei aplikatu beharreko gutxieneko saria dela, eta lanaldi partziala dutenei lanaldiaren iraupenaren arabera murrizten zaiela. Hala, aldi baterako sasoiko eta langileen kasuan, enpresa bererako zerbitzuak 120 egunetik gorakoak ez direnean, soldataren zenbatekoa ezin izango da 11,15 eurotik berakoa izan jarduneko legezko lanaldi bakoitzeko. Espainiako turismo sektorea izango da igoera horren onuradun nagusitako bat. Edonolare, Yolanda Díazen ministerioak bete egin du legeldiaren amaieran 2023ko lanbidarteko gutxieneko soldata batezbesteko soldataren 120an gokatzeko konpromisoa. Gainera ez da baztertzen exekutiboak eta gizarteragileek urte erdian gutxieneko soldata berriro berrikustea behar izan ez gero inflaziora egokitzeko.
Gaur hezkuntza legearen, hezkuntzaren egoeraz eta oro har Jaurlaritza ematen ari den urratsei buruz hausnartzeko ekitaldi bat. Euskalduna bai! Bai! Hezkuntzak eraldaketa sakona behar duela, gure hezkuntza sistemak, eta euskalduna publikoa, burujabea, inklusiboa, feminista eta ekologista izango den hezkuntza eredu baterako bidea eta transizioa egin behar dela. Transizio horretan eta hartzen diren erabaki guztietan, langileen lan baldintzak, lanpostuak eta lan egiteko moduak aintzat hartu behar direla, eta foroa sortu behar dela lan baldintzetan hartzen diren erabaki horiek izango dituzten ondorioak aztertzeko eta adosteko. Hondamendia Antzeslanak denok bizi izan dugun egoera kontatzen digu hainbat ikuspuntutik. Zaldibarko Luizian hasten da istorioa eta pandemiaren oroitzapenak gogora ekartzen ditu. Horrekin guztiarekin lanak azken urte hauetan ikasitakoari buruz hausnartzera gonbidatzen gaitu. Hasten da hori Zaldibarko Luiziarekin, kriston tragedia izan dena, beste tragedia bat getuko zaio dena pandemia, eta hori dena biribiltzeko izango da iauteriekin ea nola berrasmatzen dugun elkar bizitzen. Esan zuen gintzan, zelan tratatzen ditugu gure langilegoa bebai, eta zelan pandemiak bata bestearen gandik urrundu gaituen, eta zezaia izan den elkarrekin egotaren goxotasun hori erabiltzea bizitzari aurre egin alizateko. Badakizu ez izan den oso barregarria, pandemiaren garaiko gauzak kontatzen hasi ginenean, eta hori oholtzan jartzen hasi ginean, begiratzerakoan konturatu gara oso barregarria dela. Osea, eserrek ezeukan zentzurik. Orduan, adibidez horri indarra eman diogu. Eta bada gero izaera kultural bat. Gure antzerkia, euskal antzerkia da. Eta gure komunitatean, gauzak krudelenak ere humorez kontatzen dira, begira bertsolaritzak duen gaitasuna, gauzarik latzenak kontatzeko, eta batzutan humore puntu batekin. Eta personaje bat baino gehiago daukasunean, apur bat historiaren kontzientzia daukasunez, konturatzen zara zu historioaren parte bat zarela. Eta parte guztiek daukate garrantzia. Eta parte guztiak ahalik eta hoberen egon behar dute eginda. Eta orduan horrek laguntzen dizu, personaje bakoitza askoz ere sakonago ulertzen eta interpretatzen. Nire ustez problema da zergatik planteatu behar dugu galdera hori, euskaldunak baldin bagara. Euskararekin gertatzen zaiguna da, ez dagoela espazio bat gu izateko, gure bizitza bizitzeko, eta nik uste dut plazerraz jende asko bere bizitza ematen duela hori bultzatzeko, baina gauza natural bat izan beharko litzateke. Aldarrikapen egun bat izan zen, eta esan duzun bezala, langileak eta gogoratzeko hondamendia bere osotasunean. Horre larriena bi langileen heriotza izan zen, are gehiago, batekan segitzen du lurperatutan, eta bertako eitzagako auzokoen bizilagunen ahotsa entzuteko eguna ere izan zen. Ahantsturan ez usteko kontu hau, eta oraindik gauzak eta bereziki erantzukizunak argitzeko asko falta dela eta horretan dihardugula esateko.
baina hogei bertzetik ez dago. Me dan los puntos. Qué exagerada eres, a todas nos han dado puntos. ¿Habéis pensado ya cómo os vais a organizar con la niña? Conoces mi vida. Supongo que me descubrió cosas. Sigo aquí, ¿eh? No estoy llorando. No seas dramática, que el tabaco te mata, pero tarda más tiempo. ¿Qué voy a hacer? Aitak egin beharra bete du, buentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du. Bilketa larun batean hasi ginen, eta ja larun bat eguerdian kaja pilo bat genezkan elikagaiez beterik, eta gizarte pilo bat agerturatu zen genezkan beste puntu guztietara zeoze ematea, beraz oso pozik gaude, eta hoxe, oraindik ezin izan dugu guztiek kontabilizatu, baina dirudi 60.000 kilo baino gehiago dazkagula, beraz oso pozik gaude. Herri bezala daukagun erronka handia da. Oso exigentea da. Gauza asko eskatu dizkigute, gauza asko egin beharko ditugu danon artean, erakunde, bestelako elkarte eta herritarren artean, hau dana ongi atera zadin, eta horregatik nahi dugu, nahiz eta oraindik urruti dagoela itxura eman, nahi dugu berotzen hasi giroa. Kaixo,
Nafarroa hauei saioko 3. denboraldiko azken atala gaurkoa. Eta nora joanen gara? Ekipo, Olaia, Ekine, Samu, nora joan bar gara? Arraio! Arraio zera, bastanera! Venga, guazen! Guazen! Jose Luis, karrikaburu. Karrikaburu. Bi deituzu gainera. Bi karrikaburu. Arraio zero etorri eta etxeko atean zabaldu izkiguzu, hemen txukaldean sartu gaituzu. Bai. O sartu gara, ez dakitzen dugu. Ez, nik arrandatzen tortzeko, bai. Nik ez, nire emazteak esan du tortzeko. Bai. Arraio zera etorri garela eta zurekin topo egin, talo edo Luis Miguel? Biek ongi errena dire. Baina zein nahiago? Talo. Talorekin. Laxoa pilota joko bada, ez? Josune, kaixo. Arraio zen zurekin. Bai. Eta zurekin bereziki, aitua daukadalako hemen ohitura berezi bat badagoela, erreginak eta saratsak deitzen den eguna edo ospatzen duzuela. Zer da hori? Erdiak pasata direla iritsi da eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur gurean Gaizka Zabarte Zaldibar Argitu plataformako kidea dugu, ondo etorri Gaizka. Eskerrik asko. Tira, otsailaren 6an 3 urte bete ziren, 3. urte muga izan zen Zaldibarko Luizia gertatu zenetik, ekitaldia egin zenuten, horixe gogoratu eta bereziki langilei omenaldia ere egiteko, nola igaro zen egun hori? Aldarrikapen egun bat izan zen, eta, esan duzun bezala, langileak eta, gogoratzeko hondamendia bere osotasunean. Horre larriena bi langileen heriotza izan zen, are gehiago, batekan segitzen du lurperatutan, eta bertako Eitzagako auzokoen bizilagunen ahotsa entzuteko eguna ere izan zen. Ahantsturan ez usteko kontu hau, eta oraindik gauzak eta bereziki erantzukizunak argitzeko asko falta dela eta horretan dihardugula esateko. Esan duzu ez dela edo ez duela inork erantzunkizuna bere horretan bere gain hartu, batzuk beste errua bota, ez? Nola uler daiteke hori? Nekez. Ulertu nekez. Gai honi buruz, ez dakit, minuto bat edo bi pentsatzeko denbora hartu duenak, berehala ikusten du bi arduradun badaudela. Bata da enpresa, inor zalantzan ez duena jartzen, eta bestea da Eusko Jaurlaritza. Hau da, enpresak jokatu zuen moduan, norbaitek ahalbidetu ziolako da. Eta ahalbidetu ziona, berari zegokiolako kontrolak egitea, kontrolak ez bakarrik hango isurketez edo hango hondakinen pilakete, baizik eta aurretik ere proiektuenak eta bar. Kontrolak egitea instituzio publikoei dagokie eta ez zuten egin, ez dute egin behar bezala. Orduan, ardurak hor daude.
Eta arduren katea egia esan oso luzea da, hitz egingo dugu behar bada. Hori itzen du laster, hori baino lehen baina, agian aipatza eta gogora ekartzea 2020ko otsailaren 6 ez, nola gogoratzen duzuzuk edo zuek plataformatik ez da? Bai, egun hartaz, bakoitza bere bizipenak izango ditu, eta berriro aipatu behar dut, hitza gauzoa, ura delako, izan zelako epizentroa, zan dezagun, eta hondamendia zuzenen eta gogorren jaso zuena. Esate baterako, galdera hori egin ezkero eitzagako laetxe baserrikoi, esango lukete gau zabortegia mildu arratsaldeko 4 aldera eta handiko ordu batzuetara gau goizalde horretan etxetik atera zituztela, zabortegia Luizia heldu zitekeelako euren bi baserrietara. Etxetik atera zituzten eta inolako alternatibarik ez zien inork eskaini ez Eusko Jaurlaritzak ez Zaldibarko Udala. Adibide bat, ezta? Horien bizipena dira. Guk, ikusi genuenean lehenengo iritsi zitzaizkiguna, bideoak izan ziren errepidea moztu autobidea moztu zela Luizi bategatik, eta abar, gu berehala identifikatu genuen zer zen hori, zabortegia zela. Hamarkadetan eta hamarkadetan gatazka iturri izan den zabortegia. Orduan, momentu horretan, Zaldibarren eta gutxienez, da inguruko herrietan sortu zen egonezin haundi bat, haserrea bere bai, eta handik lasterrera etengabeko mobilizazioak. Bai, ez izan ere, pentsatu zen momentuan, edo hasiera batean, bi langile desagertuta zeudela, eta hor zegoela tragedia, baina, esan genezake, kasik izebergaten punta zela hori ez, eta hori ikusi genuen atzean, edo, kasunetan behan, zer zen, ez? Horre hitzako auzokideak aipatu dituzu, ez? Etxetik ez irtezeko, ez? Leihoak kasik ez zabaltzeko ere eskatzen zieten hor, zer zen gertatzen ari zena, airearen kaitateari edo dagokionez? Bai, eitzaga aipatu dut, eta ziurrenik aipatu egingo dut, ura delako auzo bat, asko jasan duena, azpiegitura erraldoiak, eta abar, eta abar. Bai, orain aipatu duzuna, leihoak iztearena, eta hori etzigaukien eitzarri bakarrik, baizik eta eibartarrei, ermuarrei, zaldibartarrei, elgetarrei, maiabitarrei, 50.000 biztanletik ora. Guk egun horietan, bizi izan genuena izan zen, lasterrera, hilabetera etorri zen pandemia eta konfinamenduaren prologo bat, bizi izan genuen, musukoak, leihoak itxi, kalean edo aire librean ez egin ariketa fizikorik, EHUk Eibarko kampusean esan ziren haurdun zeuden emakumei ez joateko, eta abar, ez da, hainbesteraino ez otsailaren 16 igandea zen, liga partidu, Reala eta Eibarren artekoa ere bertan bera gelditu zen. Hori zen egun horietako giroa. Bai, ez da gainera, esan duzuen partidoarena, eta guztarte horretan, ez, alarmak pizten ziren, gizartearentzako ez alako partidu bat gelditza, badirudi hor fokuak handitu egin zirela, eta artean oraindik ere Jaurlaritzatik etzen adierazpen ofizialik. Ez, Jaurlaritzaren agerpena izan zen, jende asko gogoan eukiko duen Erkorekaren tuit bat Larrano puntan bere buruari ateratako argazki batean hori zen, zabortegia bildu eta 40 ordu eskasera. Jendeak oso txarto hartu zuen, konturatu ziren hankasartzeaz eta kendu ere egin zuten etxio hori, baina gure ustez garrantzitsua izan zen, ze erakutsi zuen agintarien jarrera olako tragedia baten aurrean, ezta? 40 ordu igaro gabe zeuden, bi langile lurperatuta eta erreskate lanak, egoera horretan, Erkorikak erakutsi zuen nire ustez klasismoa. Klasismo bat erakusten duen da argi eta garbi haientzat langileen bizitzak edo jente arruntaren sufrimentoa
Beste modu batera esan da, ez da genik. Iberdrolako dorrean igogailoak jausiko balitz goiti bera eta eskomoro artean gelditu galan eta besteren bat, ez dakit zaila izango litzateke ikustea Tapia edo Erkoreka mendipunta baten euren mendi ekipamendua luzitzen. Ez dut ikusten, ibiliko ziren ziurazkin mesak enkargatzen Eliza guztietan. Ez da txantxarako kontua, ze jentea asarratu egin zen ikusten zuelako, haizu, hemen pertsona bilurperatuta daude, jentea etxeetatik aterata, airea, desastre bat zen egoera, eta hori izan zen haien agerraldia, eta gero tardatu zuten, ez dakite zenbat egun, zer esatera agertu arte, da ez da hori bakarrik, ez da haiek zeo zer esan, haiek zeo zer egin. Zesate baterako inoretzen joan enpresako egoitzara, azte bete pasatu arte. Hombre, enpresako egoitzan egon zitezken dokumentuak edo gauza interesgarriak edo ez dakit, egon zitezken inoretzen joan. Ez harrakatzera, inoretzen joan enpresa buruen etxetara. Ez goizaldean, ez egunez. Atea jota lasai eta izu inoretzen joan, Eusko Jaurlaritzatik. Bai ez, gainera hor, esan duzu ez, auzotarrak eta inguruko herritarrak haserre ez daudela, eta noski, desagertuen eta hildakoen familiarrak baita ere, hori salatu egin zuten ere, eta gainera Inigo Urkulluk ez, Facebooketik eta saretatik erantzun zien ez, horrek ere ondoko haserrea areagotu egingo zuen. Bai, hori da. Ez egun haietan, Zaldibar Argitu izena atera zen jenteak kalean Zaldibar Argitu oiukatzen zuelako. Zaldibar Argitu gezurrik ez, esaten zuen herri batean eta bestean. Urkullu non zaude, hori zan, esaten zen beste gauza bat, zeren inunetzen duten. Hor hasi zen, lehenengo unetik, hasi zen hori haien ardura espalitz bezala, jokatzeko molde hori. Hori enpresaren kontua da, baina, horretan ere kontraesanetan, ze orain aipatu berri dudana, ez ziren joan ez enpresaren ganez, enpresaren egoitzara behiratzera ze informazio zeukaten han esaterako. Eusko Jaurlaritzaren jarrera, agintarien jarrera, batetik isilune luze horiek, gero informazioa, gezurrak ematea, airearen kalitatea oso ondo dago, eta Malaurako onartu behar zuten, kontroletik kanpora zegoela dioxinen eta furanoen emisioa, uren egoera batedaki, zelakoa, urak pentsa horre abiada bizian datozela, Arriola ibaia, eta zerera, ego ibaira, eta ibertik zehar, debara, eta horretaz ez zuten inolako azalpenik esan, eta jenteak ikusten zuen horregatila 9-10 gauean, jenteak kalera irten zen, ikusi zuenean, arnasten zuela kakapilo bat zela, eta agintariek ez zutela ezer esaten horretaz. Baina hor irten ziren azterketa azukarenak esatenan kalitatea ona zela, baina aldi berean ez, bistakoa zen etzela horrela. Usaimenekoa, bai, da bistakoa ere bai. Eta nola uler daiteke ez gainera esatea ez, dena ongi zijoala aireari dagokionez. Bai, ez dugu, ezin da ulertu, baina, behar bada hori da, hemengo agintarien jokamoldea, ez da? Ez dakit, beste, mila kasu daude, ilustratzen dutenak hori. Bat aipatzeagatik, Zaldibarko alkateordeak lehenengo interbentzioa edabideen aurrean aukizuen haintxe bertan eitzagan gertatu eta ez dakit, egun batera edo bira edo gutxiago agian. Eta lehenengo esan zuena izan zen, haizu, hemen papelak eta dana ondo euki dute. Enpresari buruz ari zen. Inork ez dizu hori galdetu, hori hasteko. Beste kontu bat, zalantza ditugu, zuk momentu honetan hori zelan jakingo duzu, zelan dakizu, ez dakizu. Baina barrutik ateratzen zaien jarrera bada. Enpresa defendatu. Ikusi zerako katastrofeak gertatu den, eta inolako daturik gabe, horako baiestapenak, gero gezurtatzen joan direnak, eta oraindik joango direnak. Baina lehenengo erreakzioa hori da. Enpresen alde jarri, eta protestatzen duen edo kontuak eskatzen dituen jentearen kontra jarri.
Gainera hor beste aire aipatu dugu, baina ez gero agertu zen zabortegiak berak ez zeukan bere barruan edo nolabait esatearren, bazen amiantoa, baina ez hori bakarrik. Bai, guk, lehenengo unetik eskatu genuen ara isuritako edo pilatutako hondakinen karakterizazioa. Hori da, batez ere hondakin industrialak hartzen zituen zabortegia. Gehien hartzen zituen zabortegia, diferentzia handiz. Bai, amiantoarena, hemen ere mila kontu daude ilustratzeko modukoa, baina amiantoarena argigarria da, ezta? Lauretan gertatu zen istripua eta erreskate lanak nola edo ala, lasterrera hasi ziren. Eta gauerdian, osalanekoak bertaratu eta osalanekoak, eta esan zaizu, hemen amiantoa dago. Ez dakizan bat ordu pasata gero, langileak lanean eta bar, hemen amiantoa dago. Eta, gelditu egin ziren erreskate lana. Osea, ordu guzti horietan, inorketzekien amiantoa zegoen ikor. Ez zioten galdetu enpresari lan esan dugu, ez da, Eusko Jaurlaritzan jakin behar zuten. Eta amiantoarena aretan mingarriagoa da, zeren hasi ziren esaten, bai estatu zenean hor amiantoa zegoela, horretako baimenak zeudela. Da, bai eta ez, hor ere erdia gezurra da. 2012tik isurtzen zen, pilatzen zen amiantoa han. Eta 2013 arte ez zuten baimenik eduki amiantoa jasotzeko. Arriolak berak emandako datu batzun arabera, 2012an 327 tona amianto jaso ziren. Legez kanpo jaso ziren. Ze 2013 arte ez zuten jaso baimena. 2013an egin zen aldaketa bat ingurumen baimen bateratuarena, eta orduan presentatu zuten, ze amiantoarekin lan egiten duten industria guztiek egon behar dute, izena emanda eduki behar dute, registratuta, amiantoarekin lan egiten duten jardueren registro batean, egin gabe zegoen, esan nahi dut. Amiantoarena hori, eta gero da ez bakarrik han zer pilatzen zen, baizik eta zelan pilatzen zen, eta hor badaude lekukotasunak, amilarienak eta argi eta garbi adierazten dutena, amiantoa beste kontu guztiak edozelan pilatzen ziren. Edozelan, etzen zergatzen, etzen ez zer egiten. Bai ez, beraz, hau guztia gertatu baino lehen ere ez, arriskuak bertan bazirela eta bere horretan geratuko dira argipenik gabe ere ez? Argipena, ez dakit zer argituko den asunto honetan. Gauza batzuk ari dira argitzen. Behar bada nahi dugun guztia, ez da argituko. Argitzeko lana guk Zaldibar argitu plataforman eta lehenengo ulertzen dugu, argitzeko gaiak, arazoak edo gatazka honek maigainan egon behar duela. Eta gu saiatu izan gara hori egiten. Saiatu izan gara eskuratzen genuen informazio kontrastatu guztia herritarren esku jartzen, beste inok ez zuelako egiten. Eta mobilizatzen. Eta hildo horretan, instituzio guztietara joan gara. Europar Batasunera, epaitegietara, Zaldibarko udalera, Gasteizko Legebiltzarreko talde parlamentarioena, guk uste dugulako, ez dakit, fronte hori guztietan egin behar dela saiakera gauzak argitzeko. Gauzak argitzea zer den ere, adibide bat, komentatu nik uste dut, argigarri izan daitekela. Lehenengo hauzia, dagoeneko itxita dagoena, ezta? Horri ikertzen zen langileen osasunaren kontrako delitua. Azteko, hor, kanporatu, eskintuzten onartu herri akusazio bezala. Zaldibar argitu, ekologista martxan eta Euskal Herriko eskubide sozialen karta batera ari gara epaitegietan. Hor eskintuzten onartu. Haiko harrituta gelditu ginen, zen audientziak ematen zuen arrazoi nagusia zuen gutxi gora bera, biktimekin ez genuela errazio zuzenik edo alako zerbait. Hori oso zaila da ulertzea,
batetik ikusita, ze trajektoria dagoen Espainiar justizian herri akusazioak aurkezterako orduan, eta bestetik, esate baterako, eskubide sozialen kartako parteide, ez dakit nagusiak edo nagusiak, esan dezagun, sindikatua dira, eta hilako alagileak. Harrituta kanpoan utzi gintuzten. Bueno, gero, akordio batera heldu ziren fiskaltza, familiak eta akusatuak. Eta orduan hasi ginen apur bat ulertzen. Ze, karo, akordio batera heltzeko akusazio guztiek egon behar dute ados. Orduan ulertu genuen gu kanpoan ustearena. Honek ez du esan nahi, guk familiaren borondatea respetatzen dugu, ze nahiko sufritu, nahiko, haiek bakarrik dakite, zer sufritu duten egoera horretan, gu horre ezkinen inolako oztoporik izango. Baina horrek, albidetu zuen, ahozko epaiketa ez egotea, hori interesatzen zitzaien enpresa buruei, hala eta guztiz ere, epaitegiak ebazpen bat eman zuen. Eta ebazpena da, 3 pertsona enpresa buru horiek, Etxebarria, Barinaga eta Bilbao, 3 enpresa buru horiek egin zutena dela zuhurtzia gabekeriazko homizidioa, edo hilketa. Bueno, zerbait argitu da. Hauek egin dutena hilketa bada. Hau da, hor ez da istripu bat egon. Hor egon da, hilketa bat eta homizidio bat. Hori atera da, ez da gutxi, ez da behar beste behar bada, baina ez da gutxi. Eta beste lesio bat ere atera dugu hortik. Behar bada mundu guztia dakiena, baina ikusten duzunean, asaldatzen zaituena, eta da, aberatsak ez doaz kartzelara. Ez doaz, hori diruarekin konpondu zen. Orduan, hori da, txirritak ere kantatu zituen, bertso haiek, ez da, Lapurtxikiarena, hemen barriro ikusi dugu, justiziak zelan jokatzen duen, eta hori, aberatsak ez doaz kartzelara, eta mezu bat ematen zaie enpresariei. Aizue, zuhurtzia gabekeriazko homizidio bat, hilketa batzuk gauzatzen badituzue, nahiko lasai egon zaitezkete, ze seguruenik oso zigor txiki aukiko duzu eta diruarekin konpontzekoa. Hori da. Aberatsak ez doaz kartzelara eta agintari politikoak, ez, depende nondik gatozen, ez da ere, eta hor, bazitudien ez, lakuatik, erru, aipatu duzu behin baino gehiagotan orain, errua bazela berterren gainean, baina bazitudien berterrek berak ez zuela harremanik jaurlaritzarekin, baina hau ez da horrela. Hemen edozein pausotan, eman dugun edozein pausotan, edo edabidek egin dituzuen ikerketa da zabaldu dituzuen datuetan, enpresako pertsonak eta horren inguruan ibili diren agintari politikoen arteko loturak etengabe agertu dira. Batzuk iaia iraingarri izateraino. Ez da, esate baterako. Hor pilatzen ziren, hau ez da dato bat esan dezagun penala, ez da, baina, horra gehien izurtzen zuen, edo eramaten zituen hondakinak, errenteriako papergintza enpresa bat. Bigarrena, metaleko enpresa bat, eta hirugarrena eraikuntzako Amenabar. Arriolaren taldeko Ernesto Martínez Cabredo, momentu hartan, ura agentziako burua zen, aurretik 15 urtean Amenabarreko gerente izan dakoa. Arriola Eibarko alkate zela, bere idazkaria, Martínez Sánchez, Berter Recyclingeko akzionista zen, eta Berter Recyclingeko ordezkari bezala agertzen zen, hor daude idatziak eta, Zaldibarko udalean, Zaldibarko udalarekin interlokutore bezala. Badakizkigu, Arriolaren loturak Barinagarekin, eta abar, baina ezke hori hasieratik dator, behitu. Otsailaren 9 igandean egin zen lehenengo bilera, batzarra, auzoan, Eitzagan. Jentetza handia batu zen, auzoko jente guztia,
ermuarrak, eibartarrak, zaldibartarrak, elgetarrak, jente pilo bat datu zen. Han zegoen, hau guztia Zaldibarko udalean hasi zenean, 1986an, han zegoen, batzar horretan zegoen, orduan Zaldibarko udalean PNV-ko bozeramale zena. Eta horrek, batzar hartan, otsailaren 9 horretan, esan zuen argi eta garbi, nik oraindik ez dut ulertzen, ze interes zeukan alderdi jeltzaleak, eta bereziki Zaldibarko alderdi jeltzaleak, zabortegi hau egiteko. Eta hori esaten zuen, hor traiektoria bat dagoelako, baina aldanik eta gehien laburtu eta esango du, 86an hasi ziren udalean tramitatzen, orduan hasi zirenak ez dira Barinaga eta hauek, bezik eta beste batzu, zeintzuk aurreko urteetan hainbat zabortegi ustiatu zituztenak auzoan bertan. Juan Antonio Murga Tarren eta Peña Floridako kondeen oinordekoa, hau da lurjabe handi bat, lurrak erabiltzen zituena, besteak beste horretarako. Hoiek egon ziren Berter Recycling enpresan, baina gero atera egin ziren. Baina, bueno, hoiek izan ziren hori martxan jarri zutenak. Orduan, Zaldibarko udalean gertatu zen, gauza bitxi bat, baina udala kontra jarri zen. Nola, PNV-ko batek, aipatu dudan horrek, kontra jarri zelako. Hortik aurrera, Zaldibarko udalak ekimen asko hartu zituen, baina bat aipatzegatik eta garrantzitsuna, Zaldibarren debekatu egin ziren zabortegiak. 98an aldatu egin ziren arau subsidiarioak, gaur eguneko APO, eta debekatuta gelditu ziren. Bueno, 2003an, jakina, Eitzako zinegotzi jeltzalea, ez zegoen udalean, aldaketak egon ziren, eta ja gehiengoa zaborte. 2003an aldatu egin zituzten, PNV-ren iniziatibaz, arau ordezkatzaileak barriro zabortegia baimentzeko, ad hoc zabortegi hau egiteko. Horrek ematen du, bebai, adierazgarria da ikusteko zerako loturak eta zerako interesak zeuden. Bai ez, bainera gero ikusi dugu zer suposatu duen, ez? Esan duzuzuk aspaldidanik badatorren kontu honek, eta beldurra ematen du ikusteak beste, Euskal Herriko beste hainbat txokotan berdina gertatu daitekela. Gertatu daitekela edo zer, nire ustez, bai. Gertatu daitekela, behar bada gertatzen ari da modu esain kolapso handi bat bari, baina atzo irakurri genuena, 2000, azken urteko emisioak Zubietako erraustegiena, hori hor dago, hori eskandalo bada, edo zein lekutatik behiratuta. Hau da, hondakinen kudeaketa aldatzen, goitibera aldatzen ez den bitartean, horrelako gauzak, horrelakoak edo antzerakoak, jakina gertatu daitezkela. Eta agintarien partetik ez da ikusten, norabide aldaketa erakutsi lezaken zantzurik, ez da ikusten. Eta orain Apurra Zaldibarrekoarekin lotuta, azken auzibide bat geratzen da Zabalik, honen 28an Durango epaitegietan, ez? Jasoko dena, ingurumenarekin lotuta. Apirilaren 20an. Hori, zer espero duzue hortatik? Lehen gutxi gora bera esan dut, ez dakit, guk pentsatzen dugunean epaitegietara edo bestelako instituzioetara joatea, pentsatzen dugu hori ere erabili behar den bide bat delako gauzak argitzeko, ez bestelako esperantzarik edo jartzen dugulako hor. Baina uste dugu, baliogarri izan daitekelako, da sistemaren beranen kontraesanak argitzeko balio lezakela. Hilaren honen 28an joan behar zuten deklaratzera. Atzeratu egin dute berriro. Ze berritasun dago hor? Bada berritasun bat. Hau da, 3 urte eta 2 hilabete geroago lehenengo Eusko Jaurlaritzako norbait epaitegitik pasatuko da. Hori da, berritasuna. 3 teknikari pasatuko dira, ikertu gizan,
Hori, bueno, lehen duela gutxi hori izango zen inputatua, baina orain antza denez, nik hori ez dut ondo menperatzen, baina hor sailkapen hori aldatu egin da, orain ikertua zara, baina lehenengo fasea inputatua izateko. Bueno, prebarikazioagatik ikertu gisa 3 teknikari pasatuko dira. Berritasun bada. Esan bezala, lehenengo Eusko Jaurlaritzako norbait doa. Orain, bueno, horiek dira ingurumen saileko teknikari batzu. Behiratu dezagun, noren aginduetara egiten zuten lan. Ba, egiten zuten lan, Elena Moreno, hori zen, hau gertatu zenean, ingurumen sailburu ordea. Hau da, teknikari hauen gainekoa. Elena Moreno non dago gaur? Eusko Jaurlaritzako Merkataritza, Turismo da Kontsumo zuzendaria da. Hori da beste adierazgarri bat, ezta? Eta Elena Morenoren gainean zegoena, Iñaki Arriola zen, danoak egun dagoen. Behin eta berriz errepikatu ondoren bere sailak krisi horretan guztian eta zabortegia martxan egon zen denbora guztian egindako lana impekablea zela, aldatu egin zuen sailez. Ez dugu ulertzen, hain ondo egin bazituen gauzak, jarraitzea zeukan. Esan nahi da, lehenengoz doazenez Eusko Jaurlaritzako norbaitzuk gu oso adi egongo gara horretan. Eta ez duguna, ulertu bai, ezin duguna onartu edo, da nola 3 urte pasata gero, Eusko Jaurlaritzako inork ez duen esan, nire ardurapeko kontu bat izan da, noa hemendik. Hori da guk lehenengo unetik exigitzen genuena, eta urtea pasala ikusi duguna jende hau impermeablea dela, berdin da zer egiten duten. Eta gainera, zer esan lezake ingurumen zailburuak edo zailburu horrela. Berak etzekiela teknikari zer egiten zuten, igual txarragoa da hori jakin izan bazenu baino, ez dakigu. Gure ustez, horiek ez daude gaituta edo bere burua desgaitu dute erakunde publikoetan ordezkari izateko. Alokairuaren kudeaketa zahanztea. Errenta hilero kobratuko duzula ziur jakitea. Eta zure etxea esku honetan dagoela jakitea. Badakigu zer behar duzun etxe bizitza alokatzeko. Hutsik dagoen etxe bizitza bat baduzu, Bizigune da zure programa. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Kaixo, Nafarroa saioko 3. denboraldiko azken atala gaurkoa. Eta nora joanen gara? Ekipo, Olaia, Ekine, Samu, nora joan bar gara? Arraio! Arraio zera, bastanera! Venga, guazen! Guazen!